Adimen artifizialaz hitz egingo dugu gaur, zure bizitzan dago nahi, baina, eta esango banizu ez dela zuk uste duzuna. Magia irudien horren atzean askoz gehiago dago. Prest zaude kortina altzatu eta benetan zer den ikusteko? Az gaitezen! Bale, lehenengo gauza, argi dezagun zer den eta zer ez den. Askotan, makinek ulertzen dutela, sentitzen dutela, erabaki moralek hartzen dituztela pentsatzen dugu. Hori da ilusioa. Baina realitatea, hemen ikusten duzun bezala, asko sinpleagoa da. Makinek ez dute sentitzen, arauak sarraitzen dituzte, ez dute ulertzen, datuetan errepikatzen diren patroial bilatzen dituzte. Eta ez daukate balorerik, zuk ematun dizkiozun adibidetatik ikasten dute, besterik ez. Eta hori da kontuaren muina ez da. Noski makina batek bideo bat gomendatu diezazuke edo zure ahotsa ezagutu dezake, baina horrek esan nahi aldu ula hartzen duela zune hor zaren gizaki izatea zer esan nahi duen, inola ere ez, adimena dirudiena azken finean erabaki automatizatuen sistema bat da, besterik gabe. Beraz, hau da gaurko gure ibilbidea. Lehenik, magia ez dela, arauak baizik, ikusiko dugu. Gero, makinek benetan nola ikasten duten aztertuko dugu, eta zer gertatzen den utzi egiten dutenean. Hortik, adimen artifizialak gure bizitzan zer leku duen aztertzera pasako gara. Eta azkenik, oso garrantzitsua dena, nola eraiki sistema hauek arduraz, eta zein den zure rola guzti honetan. Ondo da, goazen barrura. Lehenengo atala. Adimen artifizialari buruz hitz egiten dugunean, gogoratu behar dugu ez garela magiazari. Inoiz ez. Pentsatzen duen makina baten itxuraren atzean, beti dago pertsonek diseinatutako arau eta erabaki sistema bat. Eta ideia hau, behin eta berriz errepikatuko dugu. Beti daude pertsonak atzean. Teknologia ez da inoiz neutrala. Sistema bakoitzak bere sortzaileren aukerak, balioak eta bai batzutan aurre iritziak islatzen ditu. Orduan, nola lortzen dute makinek ikastea magiarik gabe? Prozesua nahiko simplea da, egia esan. Eta dena oinarrizko pauso batekin hasten da, mundua sailkatzerakin. Pentsa honetan, makina batek zerbait egiteko lehenik mundua kasetan, kategoritan antolatu behar du. Zuk zure arkatza koloreka ordenatzen dituzuenean bezala. Hori da lehen pausoa, sailkatu. Dena ordenatuta dagoenean, makinak errepikapenak bilatzen ditu, hau da, patroiak. Hori bigarren pausoa da. Eta patroile sendo bat aurkitzen duenean, arau bat sortzen du, algoritmo bat, hirugarren pausoa. Baina kontuz, hemen adi egon behar dugu. Diapositibak dion bezala, zailkatzea ez da ekintza inoso bat. Zerbaiti etiketa bat jartzen diozunean, erabaki bat jartzen ari zara, definitzen ari zara, eta etiketa oker batek pertsonak baztertu, gaizki ulertu edo kaltetu ditzake. Ikusten, justizia hemen hasten da, datuetan. Eta zer da orduan algoritmo bat? Hitz hori denbora guztian entzuten dugu, baina azken finean, arau sorta bat besterik ez da. Sukaldeko rezeta bat bezalakoa da. Hau gertatzen bada, orduan egin beste hau. Ez du pentsatzen, aginduak jarraitzen ditu. Baina errezeta hori zehatza, traketza edo bidegabea izan daiteke, eta horrek emaitza guztiz aldatzen du. Gogoratu makinek adibidetatik ikasten dute, eta adibide horiek literaliki mundua ikusteko modua ematen diete. Beraz, imaginatu sistema bat 1000 argazkirekin elikatzen dugula. Baina, argazki horiek guztiak txakur zurienak badira, zer gertatuko da? Sistemak pentsatuko duela txakur guztiak zuriak direla. Txakur beltz bat ikusten duenean, ez du jakingo zer den ere. Horrek erakusten digu zein garrantzitsua den adibideen kalitatea eta aniztasuna. Ematen diegun informazioa, osatu gabea edo alboratua bada, sistemak huts egingo du, eta ia beti adibidetan agertzen ez zirenekin egingo du huts. Beraz, bai, sistemek huts egiten dute. Eta ez da zer gertatzen, normala da. Gakoa ez da akatzak egitea, baizik eta zer egiten dugun hori gertatzen denean. Ikus dezagun zergatik gertatzen diren errore horiek. Makina batek utz egin dezake hainbat arrazoiarengatik. Agian eman genizkion aurreak txarrak dira, edo ez ditu nahiko adibide. Batzuetan zarata gehiegi dago, garrantzirik gabeko informazioa. Baina arrazoi nagusietako bat dan datuek ez dutela errealitatea ondo ordezkatzen. Akatzak hobetzeko aukera izan daitezke, baina horretarako berrikusi egin behar dira. Hori ez da zientzia bakarrik, erabaki etiko bat da. Eta datu horiek, errealitatea ordezkatzen ez dutenean, alborapena sortzen da, sesgoa. Oso garrantzitsua da hau ulertzea.
Adimen artifizialeko alborapena ez da normalean gorroto kontua. Arduragabekeria kontua da. Datu osatu gabe edo desorekatuek sortutako errore sistematiko bat da. Baina, naiz eta intentziorik gabe izan, emaitza bera da. Bidegabea da. Urrengo esaldi honek dena labur biltzen du ezin hobeto, norbaitek adibidetan agertzen ez bada, ez da erabakietan agertuko. Hain simplea eta aldi berean hain sakona da. Justizia datu erkin hasten da. Ados, ekar dezagun hau gure egunerokora. Adimen artifiziala hemen dago jada. Etxean, lanean, eskolan, baina tresna hauek erabiltzeak muga etiko serio batzue buruz pentsatzera behartzen gaitu. Eta geure buruari egin behar diogun galdera nagusia hauxe da. Makina batek erabaki bat hartu dezakelako, horrek esan nahi du hartu beharko lukeela, zerbait teknologikoki posible izateak ez du esan nahi etikoki zuzena denik. Non marrazten dugu muga? Zer usten dugu makinen esku? Eta zer geratu behar da gizakion eskuetan? Diapositiba honek marko on bat ematen digu. Begira, makina bat bikaina da abesti bat gomendatzen, zure gustuetan oinarrituta. Arrizko gutxiko gauzabak. Behar bada, lantxandak antolatzen lagun dezake, baina zalantzarik gabe gizaki batek berrikustea nahiko zenueze, ezta? Baina empatia, erantzukizun morala, testu inguru sakona eskatzen duten erabakiak, epaiketa moralak adibidez, horiek gizakion eskuetan egon behar dute. Beti. Eta horrek urrengo puntura garamatza. Sistema hauek eraikitzen ditugunean ez da nahikoa botoi bat sakatzea. Adimen artifizialarekin sortzea ardura izugarria da. Asmoarekin eraiki behar dugu justizia eta egia ardatz sartuta. Orduan, nolakoa da sistema bidezko bat? Beno, hemen ditugu osagai nagusiak. Datu garrantzitsuak erabiltzen ditu eta besterik ez. Gardena da, bere arauak azalditzake. Gizakien berrikuspena albidetzen du, utz egiten duenean onartzen eta zuzentzen du. Eta, garrantzitsuena, kalterik eragiten badu hori konpontzeko bideak ditu. Eta horrekin, iristen gara azken atalera, eta agian garrantzitsuenera. Zure rola. Teknologia honek nola funtzionatzen duenean, ulertzen duzuenean, jada ez zarelako erabiltzaile pasibo bat. Pentsalari kritiko bihurtzen zara. Eta hori da aldaketa handia. Bat-batean, magiari begiratzera uzten diozu. Eta erabakiei begiratzen hasten zara. Kortina atzean dauden personak ikusten dituzu. Beraz, hemendik aurrera, ohitura bihurtu galdera hauek egitea edo zein sistemarekin. Nor diseinatu du? Zein helbururekin? Zer datu erabiltzen ditu? Nor ateratzen du etekina? Eta nor jasan dezake kaltea? Inpugnatu daiteke. Galdera hauek egitea ez da argia izatea bakarrik. Alfabetizazio digital kritikoa da. Eta ideia honekin amaituko dugu, ondo pentsatzea garrantzitsuagoa da azkar erabiltzea baino. Teknologia ez da indar neutral bat. Gure aukeren eta balioen isla da. Makinek ez dute balorerik. Baloreak guk jartzen dizkiegu. Adimen artifiziala ez da etorkizuna, oraina da. Eta tresna hauekin harreman osasuntsu eta justu bat nahi badugu, ondo pentsatzea beti izango da azkar erabiltzea baino garrantzitsuagoa. Eskerrik asko hemen egoteagatik.